Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Getxotik, Getxon gara, klasiko bat dugu, Getxo traineru demoraldian, bai Euskotren Ligan, 10. edizioa da urtengoa, eta baita ere gizonezkoen lehiari dagokionez, gizonezkoentzat 40. edizioa izango dugu gaur hemen jokoan, oso zenbaki handia, zenbaki borobila eta bere nortasuna duena gainera arraunketaren historian. Eta nortasun berezikoa da baita ere, gaurko estropada eremua iragarrita genuen, olatu handi xamarrak izango genituela, metrotik gorakoak ditugu, garbi, hor kanpokaldean dugun buia berezia, anteia buiak horrek adierazten digu, 1,3ko bataz bestekoa duela azken 5 minututan, orain dela ordu erdi metroti berakoa zen, eta seguruenik Ibon Gaztañazpi adituak emango digu horren berri, baina ematen du Mariaren aldaketakin eta badugula mugimentua. Eta, iragarrita ez zegoena zen, 20 kilometro inguruko haize boladak izango genituela, eta horiek ere izan ditugu. Orain momentu gontan behar bada ez, baina izan ditugu. Beraz, estropada mamitsu bat izango da zalantzari gabe gaurkoa. Eta segundu bat galdu gabe, ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, esan dugu, zenbaki borobilak 10 emakumeentzat, 10 edizio, gizonezkoentzat 40. Eta oso estropada interesgarria, batipat oraindik handenok gogoan dugulako, aurreko asteburuan hori jon ikusi genuen ohorezko txanda ederrura, bai gizonetan eta baita emakumeetan. Hori da, pasaden asteburuan estropada harrigarriak oso parekatuak ikusi genituen, eta nik gaur lehenbizikotik esango dut, eta busti egingo naiz, ez zait iruditzen asteburu honetan estropadain parekatuak ikusiko ditugunik. Zergatik, besteak beste pasaden astean ur hilak ziren, korronte gutxiago egunak, eta gaur berriz, badakigu eklipsia eta nola izan den, ilargi betea izan dugu, urak bizitzen ari dira, eta urak oraintxe emango dugu eta zuk esan dakoaren arira, iruditzen zait, hemendik aurrera, baldintzak berez nahiko gogorrak dabiltza metro terdiko olatuak, ondoko itxasua indartsu dabil, eta orain gainera, ustekabean edo aizera uste baino indartsuago, eta beste aldetik, ekialdetik jarri da, eta alde horretatik uste dut, estropada oso interesgarria jarriko zaigula. Eta begira bestela, kanpokaldean, hor nola dauden, hau lantzatokia da, gainera, hemen popare garbiko egunak izaten dira, eta bestetik, estropa eremu guztietan izaten dira, kale batzuk, inor nahi ez ditunak, hemen lehenbizikoa da, eta hori ere aintzat hartu beharko dugu. Aitzea esan dugu, 17 kilometroko abiadurarekin, eta metrotik gora, periodoa 8,6koa, hau ematen du mamitsua datorkigula. Hori da, eta hori orain, eta marea aldaketa, orain txeseirak eta 5 minutuan izango da, eta normalena da, ura, behira antzazten denean zerabekin, korronteabekin, olatua arrotzea, eta perez, hau, lantza giroko tokia izanik, are eta lantza girogoko olatua jartzea. Ederki, Basara Gandara lankideare agurtu behar dugu, protagonistekin iritzi sortza bilduta etorri zaigu zara. Nola aurkitu dituzu gure emakume eta gizonak? Arratsaldeon. Arratsaldeon, Mikel, Ibon ikusentzule, nola aurkitu ditudan pixka bat keskatuta egia esan, baina gogotsu gaurko estropada egunari ekiteko eta aldela emaitza on bat lortzeko, gerosiago entzungo ditugu euren iritziak. Esan behar da, estropada hau klasiko bat dela, eta hori nabaria dela, jende asko gerturatu da, ez bakarrik arratsaldeko estropada ikustera, izan ere goizean KEB ligako estropada jokatu da hemen, Kamargo nagusitu da, goizean ere KEB ligakoa jokatu da Lekeition eta bertan bertoko trainerua nagusitu da, Lekitxarra, baldintza meteorologikoak aipatzen hasita, esan behar dugu orain laster 6etan, eta 6etatik bihar gauerdira arte, Euskalmetek abisu horia ezarriko duela olatuengatik, izan ere 1,5 metro eta 2 metro artekoak edukiko ditugu, eta beraz, arraunlariek gogotik saiatu beharko dute gaur emaitza on bat lortzeko. Hemen, lehendabiziko kalea ez du inork nahi, gerosiago ere galdetuko diegu ordezkariei, ea ze iritzi duten horren inguruan. Arraunlariak dagoeneko uretan daude prest, eta beti bezala, protagonisten hitzak ere ekarriko ditugu estropadan zehar, eta bai bukatutako armiken. Ederki eta goazen emakumeak prest direnez, lehenik eta behingoz, errepasotxo bat emango diogu, emakumeen zelkapenari. 8 estropada jokatu dira, gaurkoa 9. da, aurtengo Euskotren Ligan, gogoratu guztira 14 izango direla, eta denak San Juanek irabazi ditu, 32 puntu ditu, bigarren Orio da, 24 punturekin, Donostia Arraun Lagunakek 13, Hondarribiak 11. Bekaldean, azken asteburuan, Arraun Lagunak Hondarribiri aurre hartzeko gai izan da, gogoratu, 4.
playoffean mantendu beharko duela urrengo denboraldiari begira Euskotren ligan jokatu alizateko txartel hori, eta bai Galiziako ligatik eta baita ere sortu berria den ETE ligatik, emakumeen traineruen elkarteek antolatutako ligatik, hortik etorriko direla baita ere aurkariak, eta playoffean hemengo laugarrenak postua defendatu beharko duela. Bueno, eta kale sosketak ekarri diguna da, lehen kalea Hondarribiarrentzat, bigarrenetik liderra San Juan, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak. Beraz, indartsuenak estropada eremuaren erdikaldetik doaz, eta bi ertzetatik playoffa saiesteko buruka hortan ditugunak, Ibon. Hori da, 2 puntuan daude, Hondarribia eta Arraun Lagunak, eta orain arte esan dakoaz gain, aipatuko nuke, Mikel, aste artean, Euskadiko txapelketa izango dugula, eta zalantzari gabe, orain uretan dauden arraunlari eta entrenatzaileek, orain besterik ez daukate buruan, gaurko estropada, baina asteburu hau, alde horretatik ere, planteamentu egiterakoan, entrenatzaile guztiek aintzat hartzen duten aldagaia da hori. Oso berezia, helburu garrantzitsua baita. Liga nola dagoen, adibidez, bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan, liderrek duten abantaila ikusita, argi dago bandera garrantzitsuen bila joango direla beste arraun elkarteak, eta noski Euskadiko txapelketa diru aldetik ez, baina ospe aldetik eta nortasun aldetik oso estropada berezia da. Eta hori aipatuta, esan dezagun Donostia Arraun Lagunak ez dela izango Euskadiko txapelketan, eta emakumeen lehian utxune batzuk eta kanpoko arraunlari batzuk ere badirelako arraun elkarte batzutan, eta toki guztietan ez delako jaieguna, Bizkaian eta Gipuzkoan bai, baina beste toki batzutan ez. Beraz, datu hori eman da, hementxe ditugu, San Juan eta Orio jadanik branka aurretik sartu nahian, eta 2 segunduko atzerapenarekin Hondarribia eta Donostia Arraun Lagunak. Hondarribiak bi aldaketa egin ditu, pasaden igandean Orion, Cortesek, ontziratu zuen 14arekin alderatuta, biak estriborrean Nerea López eta Nerea Ibanez, arraunean gaur, inork nahi ez duen kaletik. Begira, gaur, bestainak aurten estropada asko ikusten ari gara itxasoan, kei egitan ez, gaurko giroarekin, eta hor, pestaina txikia eta gainean tapaki. Eta lehenbiziko kale honek, arratsalde osoan zehar esango dugu, hemen norma bat bada, eta hemen errepunpa, errebotea handia izango dute arraunlari. San Juan estropadaren buruan, Anartz Gereñoren taldeak hartu du jadanik errentatxoa, txikia Oriorekin, handiagoa, Hondarribi eta Arraun Lagunakekin kontuak eginda, eta hor dugu berriro, Ibon, bere ohiko tostan Ane Pescador. Hori da, pasaren astean lehorrean geratu zen, lesio bat harteko, hanketik jarri du, beti bezala Anartz Gereñok, Laura Koldarazena, 5. tostara eraman da, ark ordezkatu zuen Pescador, eta Andrea Ubina berriro ere, 4. tostan, eta egia esan, Galiziarra horten, dezententan ikusten ari gara. Borra errepikatu egin du, Gereño entrenatzaile. Estibaliz Gezala beren eskak animatuz, eta hemen hori jotarrak, Xanti Zabaleta prestatzaile, Nadet Agirre patroilanetan, eta Orio gaur ere burrukarako dugula, Ibon? Hori da, pasaden astean hor txeia ikutu zuten bandera, Xantik bi aldaketa egin ditu, Maialen Aizpuru, Eizaro Txani sartu, eta gero, Zabaleta zalea da, Nerea Badiola eta Uda Neoiosek izate baterako postak trukatu dituzte, beti ere, azkeneko boladan hortxe dabiltza, gero eta hurbilago, ea eguna noiz zailatu. Segundu bat orain artean, orain bira ere igo da une batez San Juan darren errenta. Estropada eremuaren erdikaldetik San Juan eta Orio, eta 4. kaletik Ibon Donostia Arraun Lagunak. Aldaketa bakarra eginda, Zuen Molina sartu da 3. tosta Paborrean, eta Xuan Euribarrena, 3. 4. gora, mugitu du entrenatzaileak, hori ere ohiko mugimendu izaten da. Burruka latza ikusten dugu, orain artean 3 minutuko lanean, Hondarribi eta Arraun Lagunaken artean asko dago jokoan, gogoratu, 3. postuari eutsi egingo diola datorren denboraldiari begira, baina 4. hori nolabait berriz konfirmatu beharko duela playoffean. Eta San Juan eta Orioren arteko burruka estua. Eta zein ondo ikusten den, irudi honetan, ondoko itxasoa olatu txikiak ez, nola sartzen den. Ondoko itxasoa, ipar-mendebaldetik, nola baitere Zierben aldetik, hori da, Kasko aldetik. Hori da.
ondoko itsasoa da hori, gero askotan, isolatuak bezaletik jotzen du, eta hor indarrak nahastu egiten ditu. Bueno, protagonista bat ekarriko dugu orain, Hondarribitarren patroia hain zuzen ere, Estibaliz Gezala. Bai, hori da, hasieran hasi ginen aurretik, 2 puntuko abantaila izan dugu, eta oraintxe bertan, beraiek daukate 2 puntuko abantaila hori, baina, bueno, gure burruka berdina izango da, azken postu hori ekiten saiatuko gera, eta gaur berriro, animo guziak inateko gera. Hombre, egia esan, aste honetan oso gustora entrenatu dugu, hori badakigu beti daudela aste egokiagoak eta aste ezakit kaskarragoak, eta aste hau oso ona izan da, orduan erresa da batek etxian bakarrik bere maitzak ikustea eta konten egotea, orain onduan jarriko gera berriro Arraun Orio eta San Juanekin, eta ian oraino iristen geren. Bueno, saiatuko gera beti bezala aldu, honena egiten, kontua da, iristen dela asteburua eta badagoela itxaso zakarra. Astean zehar ez da itxaso bera izaten, olatuak izan dugu aste honetan, baina honez olako olatua diferentzia. Eta bueno, saiatuko gera blokea alik eta gehiena mantentzen eta horrekin aurrera egiten. Egi galanta, Oso interesgarria. Oso interesgarria hausnarketa. Nola prestatu olako itxasoan estropada, olako itxasorik etortzen ez bada. Hori gertatzen da. Bueno, 2-3 segundu San Juan eta Orioren artean, lan erditara hurbiltzen ari dira, baliza 160 metrotara ikusten duzu egoian datua. Haizea ere esan dugu, espero genuen mailatik pitin bat gora, lehen ekialdeko ikutuarekin, ematen du orain iparra edo nagusitzen ari dela, baina orentxe bertan ikusten duzu 20 kilometroko abiadura. Bolada gogorra. Eta pasa den astean Orion, San Juan lehenbiziko kaletik, Orio laugarrengotik, gaur eskarrin gainean, Alegia, bueno, askotan, kaleen artean ezberdintasunak baldin badira, bueno, estropaderengoan ertzetan izaten dira batez ere, gaur, elkarren ondoan, horra irati Larrañaga. Segundu pare bateko errenta markatzen digu GPS-ak, ea maniobra, eta ea nola irtetzen diren hortik. 5:43 San Juanentzat, Oriok, biterdi gehiago. 5:46. Ondoko itxasoa dago hor, Ondoko olatua dago hori. Ikusten da, maniobra bera egiteko ere zailtasun gehiago. Nola bultatzen duen trenerua bere oso begira orain, Arraun. Ondoko itxasoa, nabarmen. 5:45 Donostia Arraun lagunak entzat, 5:56 Hondarribiarentzat, eta orain jadanik bigarren luzean San Juaneko hori 3. Bira jetxi da orain, eta asmatu egin behar da orain. Poparian, 2 segundu gaurko itxasoarekin uskeri bada, Ibon. Hori da, nora jo orain, Ikusten dugun bezala, olatuak ipar mendebaldetik, haizea zuzen edo ipar ikutuarekin barkatu, orain erabakiak hartu behar dituzte. Txandako lehendabiziko protagonistarekin hitz egingo dugu, Ana Susperregi Hondarribia, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Beno, lehendabiziko kalea tokatu zaizue, inorrek nahi ez zuena, ezta? Bueno, Arraun horrela da, lehenengo kalea atera da, eta bueno, hori tokatu zaigu. Estibaliz entzun berri dugu, eta oso animoso dago azken txampari ekiteko, egia esan, naiz eta 2 puntu betik joan gu Arraunari dagokion. Bai, bueno, gu animoakin gaude, gaur ere bai hortxe gaude, orain jaboga eta gero 3 segundora, eta bueno, ilusioekin gaude eta ikusiko dugu, gertatzen den, oraindik estropada geratzen dire eta animoakin behintzat bai. Eta zer eskainiko digu Hondarribiak azken txampa honetan? Gure helburua azken txampa honetan, azkenean da borroka hortan egotia, eta bueno, estropada guztietan gaude Arraunekin hor, eta bueno, aber lortzen dugun 3. postu hori, baina ez dago erreix, egia esan. Sorte hon! Mila esker! Ematen du atzeko burruka hori argixiago dagoela, Donostia Arraunen alde, aurrekoa alderantziz parekatuagoa, Ibon. Hori da, eta begira. Maniobrako diferentziakin datoz orain. Ziabogati bueltan, parea, bai San Juan eta baita Orion. Eta hause ikusi nahi nuen, honek esan nahi du, guztiak baita Hondarribiak ere, estribo horrela jo dutela, haizea hortik sartzen delako, horretik sartzen delako. Eskaragarria izan zen aurreko igandean, bien arteko burruka, eta gaur ere uste dut horrelakoa izan daitekela. San Juan aurretik irten da, balizan maniobra eginda gero, baina ez du ies egin, Ibon. Hori da. Eta itxasberan, estropada eremua ezberdina izaten da, alegia helmugara zenbait eta gehiago
urreratu, gehiago markatzen du olatuak, baina olatu bizienak azkeneko 2 minutuan izango dituzte. Eta odei beltz galantak ere badira, hor ontziko irudi horrek ederki adirazi digu. Bueno, 4 segunda orantxe bertan, olaturen bat aprobetxatu eta tartea pikin bat zabaldu du San Juanek, eta atzetik Arraun Lagunak eta Hondarribiren arteko zuloa ere geroz eta nabarmenagoa. Eta hau azken estropadetan errepikatzen ari da, ematen du, zer esango genuke, talde lan hori edo sendotu egin dutela Donostiarrek eta Lugainen ontzi hori hobeto da bilela orain, ez? Aldaketak ere gutxiago egiten ditu Donostiarrak, Hondarribitarrek baino. Azken borroka horri, bide batez, hemen daukat Itziar Eguren, ezin begirik kendu, ezta? Ez, oso interesagarriago estropada. Eta baita salkapen nagusia ere, 2 puntutxu zeuen alde momentu honetan, eta badirudi beste puntutxu bat ere sartuko diozuela Hondarribiari, azken txapa honetan oso interesgarria. Bai, egia esan lehenengo luzea tokatu zaigu kale txarra, zikina eta burruka hundien behar da, Hondarribia ezen gainetik kendu, eta boltakoan ikuste ja pulamentu pixkatik nasi gala neskak eta ikustea tartea eta diogula. Guain ikuste eta 10 segundoko tartea diogu, orduan hobeto, puntu bat gehiago eta ondo. Eta azken tokia saiestera. Hoi da kontua, aurten egia esan Eusko Tren Liga aldatu egin da eta beste emozio puntu bat ematei ongi dagoela eta dena lehiatzea gatoz eta hortan gaude. Sorterik onena, Itzia. Bale, mila esker. Eta ikusten dugu orain patroiek norabidea aldatu egin dutela, orain olatuarekin garbi, haizea garrantzitsuagoa antzemango zuten kanpo kalde horretan, eta orain denak datoz estropaderemoaren erdikaldera, eta seguruenik lehenengoan edo gehienez bigarrengoan bukatzera, ez? Hori da, han kanpo kaldean, haizeak ipar ekialdeko ikutu dauka, beraz, haizearen indarra aprobetxatu, eta estriborrera jo dute, eta orain, hemen, kostaldeak babesa egiten dio, eta nahiago izan dute, zer aprobetxatu, olatu aprobetxatu. Hori bai, San Juan aurretik bai, baina era bat hautsi gabe, traineru bateko errentarekin. 3 segundo honetan, Bai, 5 urtez jarraian garaiperan lortuta, urtengoa 6. izango da. Eta baina harrigarrian ari dira, 9 jardunaldi, eta guztietan Ibon garaipena. Hor dira batelerak, San Juan, bai, 11 eta 11 San Juandarren denbora. Orio 4. kaletik, San Juan 3. gotik. 3. 3. postuan handator Donostia Arraun Lagunak, Orioren denbora 11:14:87. Orantxe Arraun Lagunak 18 segunduko atzerapena, San Juan Garainarekin konparaketa eginda, 11 eta 29 Donostiarren denbora, eta orain Hondarribia eta ama Guadalupekoa traineruarentzat 28ko zuloa sartu dio San Juanek, 11 eta 29 Hondarribiarentzat. Horrek esan nahi du Donostiarrak eta Hondarribiarrak azkenean 10 segunduko tartean izan ditugula, eta honek beste puntu bateko errenta emango dio 3. postu horretan Lugainen traineruari, eta zaitasun gehiago izango ditu Hondarribiak falta diren jardunalditan egoerari buelta emateko, Ibon. 5 estropadetan 3 puntu jan beharko lizkioke, eta kontuan hartuta beti dioguna San Juan eta Oriok 2 edo 3 poska gainti daudela, ez dirudi baten erraza horrek. Zigor, Gazpio, Orio, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Ez da modurik, San Juani aurre hartzeko. Ez, kostatzen ari zaigu, eta bigarrengo postu asko dira, baina, esperantzakin gaude, Giotak gertu konfirmatzea hor gaudela, eta, urrungo izangoa. Denboraldia luzea da, 5 gelditzen dira, gaurkoa jokatu delako. Ez dakit nola egingo diozuen aurre azken txampa honi? Espero dugu hendik eta hobeto, mejorangoaz, eta espero dugu mejoratzia hendik, eta azkenen horretik bukatzia, hau da gure esperantza. Sorterik onena, ia lortzeik duzuen, Bale, eskerrik asko. Azkenean 4 segundutan utzi dute epaimaian diferentzia. 11, 10 eta 84 epaimaiak bideo finishak eta aztertu eta gero, denbora Garaiarentzat, San Juanentzat, Oriok 11 eta 15, borobilak, 4 segundo. Arraun Lagunakek 11 eta 29, eta Hondarribiak 11 eta 29.